Egunon eta ongi etorri guztioi elkarrizketak etorkizuna eta turismoa Gipuzkoan ekitaldi honetara. Topaketa hau Euskararen nazioarteko egunarekin bat dator. Euskarariaren esparruan, Euskara noski, gure kulturaren nortasun ikurra eta aldi berean gure turismoak duen alderdi erakargarrietako bat. Turismoak ez ditu garaionak bizi. COVID-19ak, sorturiko pandemiak, mundua geldiarazi du. Eta turismoak impacto handia jaso du. En un marco de enorme incertidumbre para el sector turístico, contar con información actualizada y fiable es de vital importancia. Y ante este panorama, organismos como la Organización Mundial del Turismo consideran imprescindible reforzar la formación de los trabajadores, invertir en nuevas tecnologías, avanzar en la innovación y apostar por la sostenibilidad. Es decir, construir un sector turístico más sostenible y responsable a través del valor añadido. Y eso sí, manteniendo siempre la autenticidad de nuestro destino y el buen hacer en el que tanto hemos trabajado en los últimos años. Horregatik, aurrekaririk gabeko krisi honi aurre egiteko, preste egon behar dugu 2021 batean izango ditugun erronkei erantzuten jakiteko. Eta ildo horretatik doaz, hain zuzen ere, Gipuzkoako foru aldundiak antolatzen dituen etorkizunari eta turismoari buruzko elkarrizketa hauek. Analizaremos nuevos modelos de negocio y buscaremos caminos e ideas para que cuando recuperemos cierta normalidad, la de verdad, podamos salir adelante con un sector turístico reforzado, que vuelva a situar Gipuzkoa en una posición de primer nivel en la industria turística. Se trata de aprovechar las oportunidades y este va a ser un buen momento para exponer inquietudes, detectar necesidades y tratar de buscar sinergias y colaboraciones para hacernos más fuertes. Kongresu honi ekiteko, gurekin dugu Javier Larrañaga, sustapen ekonomikoko, turismoko eta landa inguruneko foru diputatua. Larrañaga jauna, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, duela gutxi hartu duzu kargua, momentu ez da erresa, nola heltzen diozu erronkari? Bueno, ba, sarreran ondo esplikatu duzun bezala momentu zaile bizi dugu, baina egia esan ilusioz eta realismoz, ez, hartzen diote erronka honi. Ilusioz, nik uste dut, bueno, ba, mimbre ederrak dauzkeula, ba, garatzen segitzeko, baina era bertan baitare, ba, sarreran esaten zenun bezala momentu zaile bizi dugu, momentu gogorra bizi dugu, eta datozen hilabetetan, ba, benetan eusti eta gauko zaku danoi, ze persona asko, familia asko, gaizki pasatzen nahi die. Baina era bertan, ba, baitare esaten zen duen, etorkizuna behira behitu behar dugu, eta gauza batzuk gure esku daude eta beste gauza batzuk ez. Gure esku dauden gauza horietako bat da, ba, ez geldik geratzie, ez blokeatzie, eta etorkizuna behira lanian segitzie. Zein da une honetan Gipuzkoako turismoaren erradiografia? Bueno, nik igual bi ikuspegi hartuko nituzke. Bat izango litzateke epe luzekue edo estrukturala, eta beste bat epe motzekue edo pixkat koiunturala. Estrukturala, ba, nik uste oso ona daukeula. Azkenengo 10 urtetan, ba, ekarpen ekonomikue 125 bat igo da, uste dut 2018ko datue 1.900 milioi euroko ezala, lanpostu asko, barne produktu gordinene, bereziki Gipuzkoan, ba, 7.5tik gora gaude, 7.6 ingurun. Beraz, nik uste dut, estrukturalki, ba, lan ona indala, bide asko indala, eta hor oportunitatea daukeula. Egile da, radiografia hortan, epe motzea bitzen bai jau, ba, momentu honetan, momentu gogorra daukeula. Bez? Orduan lehen esaten nuen bezala, hor tokatzezaku eustia, hor tokatzezaku danon artian, ez, esfortzu bat eitia, eta bueno, ba, hor elkarlanien nik uste dut gai izango gehala. Aizu, foru aldundiak turismo eredu jasangarria eta kalitatezkoa aldarrikatu izan du. Zer esan nahi du horrek zehazki? Bai, jasangarria, bukaeran, guretzako jasangarria da ekonomikoki noski, baina baita ere izan behar du sozialki, eta baita ere izan behar du ingurumenai behiratu ezki. Bizkat, jasangarritasun bat epe luzeko ikuspegi batekin. Eta geho, jasangarri zaparte, ba, kalidadezkue, eta nik uste dut hori dela guretzako lurralde bezala arlo danetan, ez, lantzen deu zerbait. Gu ez geha prezio eta kompetitzen deun lurralde bat, baizik normalien beti juten geha gure zerbitzu eta produktuek onak izatea. Eta nik uste dut, ba, turismoene gauza iguala lantzen deula, gauza iguala landu deula, eta gauza iguala landu behar deula etorkizuna bera. Zeintzuk dira bereizten gaituzten erakargarritasun horiek?
Ba, nik uste detor, badauzkeula ardatz batzuk, ba geure nortasune, geure kultura, gastronomia noski, gure paisaiak, ze naturare, ba, geota garrantzitsu odan, naturan, paisai, ikuspegi, ba, benetan horre dauzkeu aukera ezberdinak, ez? Orduan, nik uste detor, distantzi txikien, badauzkeula aukera asko. Eta gero, gure zuzendaidan Iker Goiriak esaten duen bezala, autentizidadie. Bezta, nik lehenengo autentizidadia itun nuen, eta zertaz hitz egiten dugu autentizidadie esaten denin. Eta egile da, gero eta gehiago, ba, leku batea juten gehanien, ez deula bueltatu nahi bakarrik argazki batekin. Bez? Paisai baten argazki batekin, baizik eta bueltatu nahi dugu esperientzi batekin, bizipen batekin. Eta orduan, nahi badugu benetan hemen bertako bizipen bat izan, nahi badugu gure bezeruek, gure lurrien, gure gizartien, gure izaeran murgildu, hori bertako aktoriekin egin behar dugu, hori bertako sektoriekin egin behar dugu, eta dudai gabe zein hobe, ez? Bertako epaino bizipen hori eamateko gero. Nondik nora doa sektorearen bilakaera pandemiak baldintzatutako egoera honetan? Bueno, nik uste pandemiak batez be mugikortasunean jo duela. Orduan, claro, mugikortasune eta turismoe kasi-kasi bat datoz. Orduan, mugikortasunean limitazio horiek izan ditugunean, ba, benetan, ez? Ba, hoain daukeu egoera gogorrau. Mugikortasuna jungoa pixkanaka abiatzen, jungoa pixkanaka mejoratzen, egile da, seguru aski gradualki jungo dela, eta sentidu hortan, azkenengo urtetan, garrantzi, osea, eta azkenengo momentutan garrantzi desente hartu du gertuko, bai, gertuko turismoek. Orduan, bueno, ba, pixkat hori ere landu inberko dugu, ze azkenengo hilabetetan ba, pisu handia hartu du, eta atzerriko ere ba, pixkanaka jungo geha errekuperatzen. Eta gero, bueno, nik uste dut baita ere lehen esaten genuen, ez? Gure natura, paisaiak, gero eta garrantzia handio dauke, nik uste dut horre badaukeula, benetan oferta oso garrantzitsua, eta, bueno, nik uste dut, ez? Mugikortasune mejoratzen juten den bezala, gai izango gehala. Hor gero, ba, badauzkeu baita ere, ez? Maiz turismue, osea beste sektore batzuk, ba, landu behar ditugunak, etorkizuna bire estrategiko edienak, baina, bueno, mugikortasune izangoa pixkat, ez? Martxa hori erakusten diguna. Zeintzuk dira Aldundiaren asmoak sektorea suspertzeko egoera honetan? Bueno, ba, guk aurten reaktibazio plan bat jarri gendun, 2 milioi eta erdiko reaktibazio plan bat, ba, benetan hiru ardatzekin, ez? Alde batetik babestie, bestaldetik prestatzie, eta gero promozionatzie edo sustatzie, ez? Orduan, bueno, nik uste dut hori dela etengabeko lan bat, momentu hauetan egoeragatik babesteko eta ez eusteko parte hortan ba indar berezia jartzen duna, baina bueno, ba jun behar dugu gelditu gabe prestatzen, hau da gaurko helburutako bat baita ere, eta jun behar dugu gero baita ere sustatzen mugikortasuna ba benetan habilitatzen danean, ba guztiz preste egoteko. Eta hori dana nola? Ba elkarlanean. Elkarlanean guretzako oso importantea da lurraldeko aktore danekin nolabait sarien lan aitia. Eta sarien lan aitia ez bakarrik egunerokotasunean, eta nik uste dut hori ala iten dela, baizik eta baita ere, arlo estrategikoen, hau da, noa jun nahi deu, ze izan nahi deu, eta hor, ba, egile esan, plan estrategiko bat landu deu, eta landu deu modu hortan. Landu deu agente ezberdinekin, eta nolabait, sare bezala lan egin behar deu, ze lurralde txikile geha, baina anitze geha baita ere, eta benetan agente bakoitzak ezautzen du, ez? Eta iristen da hobena. Beraz, sarien elkarlanean lan egin behar du. Diputatu jauna, bukatzeko, zein da gaurko jardunaldiaren helburu nagusia? Bueno, zeuk esaten zenun lehenez, prestatu egin behar du. Gauza batzuk gure esku daude eta beste batzuk ez. Osasune, nolabait jarduera, gure jarduera hau osasunekin lotuta jungoa, bitartien ez jakintasun, inzertidumbre momentue biziko ditugu, baina osasune nola jungo dan ez da gure esku. Osa, guk saiatu behar deuna da ulertzen, saiatu behar deu, ez? Benetan ikusten eta gainien eoten, baina gure esku dauna da prestatzie, gure esku dauna da gelditze ez eotie, gure esku dauna da normalizatzen daneako,
ba, preparauta egotie benetan, ba, oportunidade horienak aprobetsatzeko. Eta gaurko ekitaldien helburu hori litzake, alde batetik, geldik ezeon, ez blokeatu, segi gauzakin. Eta bigarna, etorkizunea behiratu, prestatzeko, jakinda, hilabete batzuk geratzen zaizkigula gogorrak izango dienak, baina eutzin behar dio alde batetik, baina bestaldetik etorkizuneako lan egin behar du, konfiantzaz. Javier Larrañaga, mila esker, zorionak arguagatik. Eskerrik asko. Eta zorte hon. Eskerrik asko.